Zertarako ospatu urteurrena? Bueno, ba, motibo asko egon daitezke, guk hiru nabarmendu nahi genituzke. Bat, hasieratik proiektu honetan sinistu zuten eta dutenei gure eskerrona adierazteko. Bigarrena, gaur egungo proiektuan ari direnei arrotzeko moduko ibilbidea erakusteko. Sorionez, ez da ibilbide makala 35 urtetakoa. Eta hirugarrenik, biharretzi etorriko direnei egitura eta oinarri sendoa uzteko.